Zazpikaletako merkatarien elkarteak antolatuta, laugarren salda lehiaketa izan da gaur Bilbon. Eta seguru gaude, gaurkoa bezalako egun hotz, euritsu eta izetzuan salda dastatzaileek eskertuko zutela lako edari beroa probatzea. Denera 27 tabernari dira lehian eta otsailaren 23 arte luzatuko da saldarik onen aukeratzeko epea. Zue badakizue salda egiten, itxuraz ez da gauza zaila, baina salda ona egiteak artea eskatzen du. Unai, zein da zuen sekretua? Gure sekretua osagai onak erabiltzea da, konkretuki Erriberako merkatutik ekarritako produktuak. Zeintzuk? 3 tomate, asenarioak, lau porru, piperrak, garbantzuak, oioa, txekor aragia eta txekor ezurrak. Eta nola egiten duzu salda osagai hauekin guztiekin? Lehenengo eta behin kasu handi batean urotxa jarri behar da, gero sua gogor jarri eta irekiten utzi. Sua jaitziko dugu, baina irakiteko indarrarekin mantenduz. Azkenean, dena iragazi egiten dugu, salda, eta hemen daukazu emaitza. Probatu dezaket? Agitz, ona. Laugarren aldiz antolatzen duzu lehiaketa hau, Jon, zein da helburua? Gure helburua da, gure tabernariak eta gure tabernak eta gure produktuak eta beraiek eskaintzen duten gauzak eta zerbitzuak eta dana, dastatzea, indartzea. Arrakasta handia izan du urtero, ez? Milaka boto hartzen duguz urtero, Badago txarteltxu bat, laia tal, puntuatu behar dozuna, eta zure izena eta telefonoa. Gero beraien artean sosketa bat egiten dugu, 100 euroko oparitzartelak kutsabanek emandakoak. Kafe Bar Bilbao, zuek ere urtero parte hartu duzue, salda lehiaketan, eta garrantzitsua da, ezta, lehiaketa zuentzat? Garrantzitsua da, bidila putxo bat ematea, hosteleriari oroar, eta horrela, eta da, beste aitzaki bat, eta horrela, jendeari alizente txikitsu bat emateko, egizue baiakitan nolakoa den, normalean guk betiko salda ematen dugu, esan edut, gure ematen duguna torla, baina sasoi honetan, edakita hau da egoten denean, ematen zaio bezeroari botoa emateko aukera ematen zaio, eta horrela, eta orduan hori gogoratzen garenean, edo bezeroak nahi baldin badu eta horrela, botoa ematen du. Cerveceria Casco Viejo, zuek ere parte hartzaileak zarete, aitortu iguzu zuen salda egiteko sekretua zein den. Aragion arabiltzea eta pazientzia. Eta mimoa. Eta mimoa, bai. Nola egiten duzu, zuen prozesua zein da? Prozesu oso erraza da. Labean sartzen dugu aragia eta barazkiak, olio pizkatekin, eta gero pizkat erreta dagoenean, oian sartu, eta itxoin. Espero duzu irabaztea? Nola ez? Bai, ingo dugu, eta posiblea den irabaztea. Ze itxura salda buena eta ze plazerra guria. Erreportarion lana unitzetan gozamen hutsa da, egunero jan eta edan, Zuen omenez, Bilbotik, Joseba Lagarai, Euskal Herria zuzenean.